Etak ekintza terrorista eta bortitza behin betiko amaitzeko erabakia. Pauso oso positibotzat jo behar dugu. Bat egiten dugu gizartearen posarekin. Pauso hori, pertsona, talde eta erakunde askoren etenbako aleginari esker emonda. Dana dala, etaren behin betiko desagerpena itxaroten dugu orain, eta alik eta bizkorren gertatu daitela gura dugu. Une honetan, ezinbestekoa da hainbeste eta hainbeste biktima gogoratzea eta autortzea. Euren oroimena izatea, bihotzera ekartzea, eta senide eta lagunen ondoan egotea, behar daben laguntasun guztia eskainiz. Terrorismoa desagertuta, askatasuna bueltatuko da gure gizartea, luzaroan mehatxuak eta indarkeriak zapalduta eta lapurtuta egon ondoren. Danoi, pertsona, erakunde, alkarte eta instituzioei egiten jakudei geure aukeren arabera, baketutako eta adiskidetutako alkartea eraikitzen lagundu daigun. Pastoral egiturtearen hasieran esan nebanez, nahita eskoa da bakearen euskarriak gogoratzea. Behar-beharrezkoak dira benetako adiskidetzerako. Bakea lortzeko oso importanteak dira egia eta zuzentasuna. Eragindako kaltea autortzeko eta konpontzeko gaitasuna. Apaltasuna eta parkamena eskatzeko ausardia. Parkamena emoteko eta onartzeko bihotz handitasuna eta zabaltasuna. Benetako adiskidetzia da Elizaren lehentasun bat une honetan eta indarkeriaren amaiera baino askoz gehiago da. Ibilbide luze honetan, kristau alkarteak bidelagun izan gura dau, zauriak lotzeko, arresiak botatzeko, eta gizarte zuzen eta adiskidetua eraikitzeko askatasunean eta bakean. Bihotz-bihotzez, ekatzen deutzat jaunari, bedeinkatu gaizala.